Juan Martin Elespururen podcasta, Minpeko barik. Egunon, arratsaldeon edo gabon, segun ze ordutan entzuten duzuen hau. Aspaldixan ez dut Minpeko barik grabatu. Azkena joan dan urriaren batian izan zen, 4 hilabete pasatu die. Lanpetuta ibili naiz eta, bueno, da gero beste arazo batzuk egon dira, eta, bueno, hemen naiz berriro. Ezagutzen nozuenok badakizue politika beti interesatu izan jatala. Azken aldixean geopolitikak harrapatuta nauka. Gure txoko honetako ape bai, baina bueno, mundua zutan dago eta saiatzen naiz hortiziar pasatzen dienaz enteratzen eta bueno, eta noizean behin Minpeko barik honetan azalaratzen, Badakite jente askok ez dabela partekatzen ere ikuspegia, baina bueno, zenbat buru, hainbat buru eta bueno, inor ez dago behartuta hau ikustera. Trump, Venezuela, Groenlandia, Iran, dira gehixen errepikatzen diran berbak, ez da aspaldi honetan. Ezka horretan xehetasunetan gehixegi sartuko, beste batzuk baino ez dakit, informazio eta jakinduria ondixauekin aztertzen dituztelako gauza horrek. Gaurko saio honetan saiatuko naiz zerk ekarri daben Europa, zerk ekarri gaituen ona, eta zenbait gertakizun azaleratzen edo agertzen. Baina dela, gomendio bat, hor daukazue zera, Minpeko barik 18 zera, kareta, eta hor agertzen dira, Ezequiel Bistoleti eta Juan Antonio Aguilar, oso analista ona dira, eta bideo bat, El Rey de Davos, Europa arrodillada frente a Trump, eta, bueno, gomendatzen dizuet hori ikustia. Hori zera, bueno, Googleen zertu, ipini eta agertuko jatzue. Bueno, lehenago esan daukat, gerra etzala 2022an hasi, 2014an baizik, Estatu Batuek Ukrainan estatu kolpea bideratu zutenean. Baina, gai horrek pixka jorratuta dauzkagu Minpeko barik 5 eta Minpeko barik 9 eta 15, ezta? Eta Rusia-Ukraina gerra horrikari historikoak tituluarekin. Da, bueno, ez dugu han esandakoa errepikatuko. Hau esan da gero, guazen zera ikustera, bueno, esan dutena, gerra etzan, oita behan hasi, baizik eta 2014an, gero gertatu zen, Errusiaren inbazioa Ukrainari, Errusiarrek operazio berezia deitzen diote, ikuspegi desberdina, inbazio egon zala garbi dago. Gero beste gauza ze valorazio egiten den horretaz, ezta? Bueno, 2022ko apirilean, gerra hasita handik 2 hilabetera, Errusia eta Ukraina Istanbulen biltzen dira, Turkiako hiriburuan, eta akordio batera heltzen dira. Errusiak tropak erretiratuko ditu 2014-2022ko mugetara. Hau da, Donbaseko parte bat, bertako miliziak zertuta zeukaten, hartuta,
Donetsk eta Lugansk provintzietan, ez osorik. Baina, heltzen dira zera, Errusiak tropak erretiratuko ditugu muga horietara, OTAN ez da sartuko, hori izan da gain nagusia hasieratik, zerak Errusiak eskatzen da bena, eta gero beste zer batzuk ere baziran, esate baterako Errusiera debekatu egin zuten zerean Ukrainan erabiltzea publikoan, eskoletan eta ondoko zera, nahiz eta Kiefen bertan jende gehienak zera Errusiera hitz egin, Errusiera mintzatzen direnak errespetatuko dira. Akordi hau etxakoen guztau Estatu Batuei eta Erresuma Batuari, eta pilaren 9an, Boris Johnson presaketa korrikadoa Kiebera, orduko zera Erresuma Batuko zera lehendakaria, eta ezetz. Errusia borrokatu behar da, kosta ala kosta, helburu estrategikoa da, Errusia desegitea behingoz. Azken Ukrainiarreraino. Gero jakinda, hau ez da oso aspaldikoa, Boris Johnson recibió 1 millón de libras esterlinas para arruinar el proceso de paz entre Rusia y Ucrania en Estambul. Eta hori da La Gaceta izeneko portal eskumatar batetik eterata, ez da edozeinek asmatutakoa. Ustelkeria alde guztietan dago. Beste gertakizun bat. 2022ko urrian, OTANek Errusia eta Alemanian arteko gazbidea Nord Stream izenekoa lehertzen du. Alemaniako eta Europako ongizatearen arrazoietako bat, energia merkea alegia desegiten dute. Hau da, Alemaniako mirariaren sekretuetako bat, ez bakarra jakina baina bat, da oso gaz merkea eta petroleo merkea jasotzen ebala, zeretik Errusiatik. Gainera, Nord Stream hori Alemaniako kapitalarekin da Errusiako kapitalarekin eginda zegoen. Eta, buruetako bazan, Roeder, zera, Alemaniako kanzillarra izan dakoa. En fin, OTANek desegiten du hori, gauza jakina da, OTAN izan zala, eta Europako agintariek protestatu edo ikerketa bat egin beharrean, egiten dutena da ontzat emon. Txalotu egiten dut, baina ontzat emon. Eta handik aurrera, Estatu Batuei erosiko die, 130 garestiago, 130, 140, izaten dabe. Hor ikusten duzue, dana dela, mapa baten, nondik nora zoian ze hori, itxasoz Nord Stream hori. Eta nora heltze zan, Alemaniako 2 puntutara, eta Nord Stream bat eta Nord Stream 2 dira. Beste gauza bat saldu nahi izan dozkoena da, Rusiak inbaditu nahi gaitu, kontuz, eta horri bilidira, asmatzen, zatea baterako horre ikusten duzue zera, El Paiseko titular bat, Alemania cierra 2 noches seguidas el aeropuerto de Múnich ante el avistamiento de drones. Du zaten Errusiarra behiena, baina jakintzate ematen da. Pentsaizu ze buru gutxikoa dan notizia. Dronak baldin badabiltze zerean, Municheko aeropuertoan, bota, abibiak irten, edo misila bota, edo jakin zeintzu dian ez. Minok ez dakiz zer zian, dronak zebiltzan zerean, eta itxita egon zan, ezta? Eta, gero notiziak,
Por su parte, el comisario de Defensa de la Unión Europea, Andreas Civilius, esaten dau, última hora, Rusia puede lanzar drones sobre los aeropuertos españoles. Dura advertencia a Europa. Puede alcanzar aeropuertos españoles como han hecho con los daneses, eta bar. Aurretik ibili ziren Danimarkako kontuekin. Estrategia garbia da. Osa, beldurra sartu, hori ikusi genuen COVID-aroan zer pasatu zen, bueno, etxean, ez irten etxetik, zera, kutsatuko zara eta ez dakiz zer, gero berriz kalean maskarilakin ibili behar da, pixkate erdi astuta dauzkagu eta horretaz ez da berba egiten. Gero, txertatzen ez bazara, hilko zara eta hilko dituzu ingurukoak eta bar. Eta jente guztia dardaraz. Hemen ez dute hori lortu, baina estrategia berdina da. Kokiltzea jendea eta beldurrakin edo zer gauza lortzen du botereak. Bueno, beste bat erabili dutena da Putinek Europa mehatxatu du. Eta titularrak badauka beste, Putin amenaza a Europa. No queremos guerra, pero si empieza estamos preparados y no quedará nadie. Usted no quedará nadie, ez duela esaten, baina así amenazó Putin a Europa. Bueno, ikusiko dugu bideo bat. Ikusten duzu garbi izaten du, Europa gerra nahi baldin badu, izango duela, besterik ez, berdin da. Bueno, aurrera. Europa odolustutzen Ukraina armatzeagatik. Espainia, bueno, badatorre Zelenski Madrilera, Sánchezek alfomora gorriakin hartzen du, eta 817 esaten du, baina letra txikian 1.000 milioi euro ematen dio armatzeko eta beste gauza batzuetarako, ez da. Hori gutxi balitz, laue akorda el 80.000 milioi en deuda conjunta, hau da, kredito bat, para Ucrania tras fracasar el plan de usar los activos rusos. Bueno, o sea, 80.000 milioi, pentsatu zenbat diru dan, eta ez dakit, Europako biztanle bakoitzai bate kalkuluak egin zituen, da ez dakituen 200 edo 300 euro tokatzen zaigu. Familia baten, lauko familia baten, 1.000 euro igual, ez dakit, disparate bat, ez? Hori sinatu du, hori onartu du Europar Batasunak, ez da? Eta jakinda Ukrainako erregimena munduko ustelenetaikoa dela, da ez gerra sortu zanetik, lehenagotipe gauza jakina zan. Eta oin badakigu oso ondo bertako agintarien poltsikoetara joaten dela, ara heltzen den laguntza edo diruko parte bat, parte desente bat, seguru asko, ez da erreza kuantifikatzea baina, ez? Da hor daukagu, Ukrainako Justizia eta Energia Ministruek dimisioa eman dute ustelkeriagatik, ez? Berriako zera. Eta, bueno, hainbat eta hainbat dira, ustelkeria hori, baina alata guztiz ere, dirua bialtzen jarraitzen da. Errusiaren aurkako
19. zigor sorta onartu du Europar Batasunak eta gas natural likidotuari betoa jarri dio, ez? Bueno, ja, lau urteko gerra, bueno, azkenengo fasea mentzat, eta 19. zigor sorta, nik uste dutia 21 ero badoa zela, eta gaur irakurtzen nuen, 2027 arte, 2027an izango dela zigor zera, gaz likidotua, gaza erosten dutenentzat. Horrek esan nahi du, oindio be, Europan sartzen den gaz asko eta asko, Rusiatik datorrela, baina Indiatik bueltan, ero Turkiatik bueltan, edo Euskal Herritik bueltan. Bueno, militarismoa abiada bizian Europako gobernuen eskutik. Hau, hemen, Oarkabean pasatu da, ordi isilik, baina iparraldean eta Frantzian ez. Eta hor daukagu, ze esaten da ben, mandon generalak, ondo jarritako izena, hor ikusten dugu Macron Napoleon txoren onduan, eta esaten dau, il faut accepter de perdre nos enfants. Ukrainagatik gure seme-alabak galtzea onartu behar dugu. Seguru bere seme-alabak ez dituztela bialduko. Macronak ez daukalako. Militarismoa Euskal Herrian bertan, zedar horretaz egin eban zerbait, hasierako minpeko bari bat, eta, bueno, honen berri, zedarriak armagintza eta energia nuklearra aukera bikainak Euskal Herriaren zat. Esan berriako titulua. Zedarriak aukera bikaina ikusten du defentsa industrian eta sektori hori berreskuratzera deitu du. Hau da, hemendik aurrera ja frigorifikoak edo tuboak egitea, kainoiak edo armak engoitugu hemendik aurrera. Gero zertarako erabiltzen diran, badakigu armazetarako erabiltzen diran. Aurrera, eta hori Jaurlaritzako industria sailburua eta antxa zeuden. Aurrera, soldadutza berrezartzen Europako estatu askotan. Hau da, beste zerbat, beste militarismo horren zerbat, ondorio bat. Eta, bueno, derrigorrezko soldaduzka jarri nahi du martxan Alemaniak 2026tik aurrera. Ja, gaude, 2006an. Eta jarriko da, Eta ja, hori badago ja hor eskuman mapa bat jarri dutzuet, eta hor da ikusten da, Europa mendebaleko leku gehienetan ez dagoela soldaduzka, ez dagoela derrigortuta, baina ja, Suedian, Finlandian, eta herrialde Baltikoetan, Estonia, Letonia, Lituanian badago, eta gero badira, eta Danimarkan, Dinamarka demokratiko horretan, eta Austrian, Grezian, Txipren badago. Urte batzu dauzkagunok, badakigu zenbat kostazan soldaduzka desegitea behartua indar barik lagatzea, ni beste sasoi batekoa naiz, ni Frankon denporan egin eban soldaduza, urte asko euskagulako, baina gero hor nik ez dakit urteak buruz etxar, baina 85, 80, 85
tarte horretan, insumizioa oso indartsu egon zen, gazteen artean, kartzelatuak bat baino gehiago izan ziren, epaiketape bai, egon nintzen behin epaiketa baten testigu moduan, eta bar, asko kastatu zen soldaduzka kentzea, eta berriro, bide hortatik, guren eskamutilak laster ikusiko ditugu berriro soldautzara joaten, eta soldautzara bakarri baldin bada, gerrara behar bada bai. Bueno, Davos, Europak estatu batuen morroia dela erakutsi du beste behin, Donald Trump arroputz mafioso hiltzailearen aurrean. Bueno, Davosi buruz, lehen esatuten moduan, oso analisi sakona egiten dabe hor Aguilar eta Pistoletik, eta hori ikustera gonbidatzen dute, ez dute berba ingo. Eta hor gainera berba egiten da baita Venezuela, Iran, Groenlandia, beste gai batzui buruz bebai, ez da? Bakarrik, anekdota moduan, esan, gure Pradales behan zala, Trumpen itzen oso garbi dago ezagutu du mundua erabat aldatu dela, Eta prentsak azpimarratu da benez, zainekin egon zan, jakina, tribuna nagusian ez, baina, beren bilaretsuak eta egiten duzte. Stoltenbergekin, otaneko idazkari hoia, belizista amorratua, eta, oso, papeloia egin zabena otaneko idazkari nagusia izan zen oraingoan aurretik, Ruteren aurretik. Beste bat, Bill Gatesekin, munduko aberatzenetakoa, eta, azkenengo pandemia edo plandemian protagonismo handia eukizabana, lehen diru asko bazeukan aberaztu zana guztiz, zerak laborantza lurrak erosten dabilena estatu batuetan, hango baserritarren ezinari eta miseriakin aprobetxatuz, euskalo zertarako, eta bar. Ez dut uste, jenderik onenakin elkartu zanik. Beste batzukin elkartuko zan, da igual negozion batzuk ere bideratuko zituen, baina bentsati erakutsi dituzten biak, hoi etxe dira. Berriz diot, nahi da benak ikusi dezera, gomendatzen dutela, hau, bideo hori ikustea, pixkate Davosi buruz gehiago jakiteko. Eta azkena, Mercosur izango da. Ez dauka Davosekin loturarik, baina bai Europako Parlamentuaken, badakizue, hogeita piku urteko negoziazioen ondoren, Europa eta Mercosur, eta Mercosur dira Hego Ameriketako zer importanteenak, Chile, Argentina, Uruguay, Paraguay eta Brasil, eta, akordio bat egin dabela. Eta, akordio horren kontra agertu dira Europa osoko baserritar gehienak. Iparraldean ondoko mobilizazioak egin dituzte, Frantzian bebai, Estatu Espainiarrean gutxiago, baina baita, eta okar espanago gaur bertan, gaur da urtarrilaren 28, Bilbon N eta Enbak bi
hegoaldeko sindikatu abertzaleak mobilizazioa bat eta tratoreak Bilbora sartzekotan dira eta bar, eta egon dira bestelakoak ere, bueno, baserritarrak pentsatzen dabe, oso kaltegarria dela ze hori, Mercosur akordio hori, ezusteko bat gertatu da, ezusteko posizio bat esango genuke, Europako Parlamentura heldu danean, Europako Parlamentuak onartu behar zeban zera, ituna, eta, eskuin muturreko eta eskerreko mozio bat aurkeztu zuten, errekurtso bat egin behar zaiola, elegite bat eta zera, eta justua, baina irabazi egin zuen errekurtsoak ez, 334 alde eta 334 kontra. Horrek ez dago esan nahi, Mercosur paralizatua edo gelditua dagoenik. Baina elegitea bentzat badago eta, bidea dago gelditzeko, ez dakizen baterainokoa. Botazioak zela izan ziren. Errekurtsoen alde, hau da, momentuz Mercosur gelditzearen alde, Vox, ERC, Junts, Sumar eta Compromís. Kontra, PP, PSOE, hemen txakurra eta katua moduan ibiltzen dira beti, baina Europan gehienetan ados egoten dira. EAJ-PNV eta Albize Perezen bi ere, zera, kontra. Ez zuten bozkatu, Podemosek, Bilduko parlamentariak, bajan dago, dirudinez, baina alderdia Mercosur itunaren kontra agertu da. Nafarroako parlamentuan, eta Bildu kontra agertu da, Mercosur itunaren kontra. Eta hau ere bitxia, Frantzia estatuko parlamentaria guztiek errekurtsoaren alde bozkatu dute. Hau da, gelditzearen alde Mercosur zera. Euneko. Da, Espainia estatuko parlamentari gehienek kontra bozkatu dute. Hau da, bakarrik 19 bozkatu dute zera, errekurtsoaren alde, eta berriz, errekurtsoaren kontra 81. Horbe ikusten da, Frantziako parlamentariak ez dut uste askoz hobeak direnek Espainiako estatuko baina bentzat gai honetan sensibilitatea agertu dute. Eta, hau ikusita gero harritu iten gara eskuin muturrak gora egiten baldin badu. Hola jokatzen baldin badu ustezko eskerrak eta zentroak eta zera, ondorioak badakigu zeintzu diran. Eta besterik ez, beste bat arte, eta eskerrik asko nire predikua entzuteatik.